nire helbururik baldin badago horixe da, ez? Argitara jartzea guk gaur egun dauzkagun kontraesan asko edo funtzionamendu asko, ez? Eta horrek ikuslearengan erreflexio bat, hausnarketa bat piztea, eta gero bakoitzak bere ondorioak ateratzea, baina bai zirikatzea pixkat, ez? Zirikatzeko modu bakarra da gure kontraesan horiek argitara jartzen. Janet Jacksonek Super Bowl bateko emanaldi batean Justin Timberlakerekin bukatu zuen emanaldia titi bat erakusten, ez? Eta izan zen sekulako eskandaloa. Oso ondo zetorkigun, ze horrelako ekintza xume bat, ez, titi bat erakustea, oso adibide ona da ikuskizun honetan hitz egin nahi genunaz aipatzeko, ez? Normalitatearen mugak non daude, ez? Zergatik ekintza hori bera guztiz normala izan daiteke hemengo edozein hondartzatan, edozein egunetan, baina horrelako kontekstu zehatz batetan bihurtzen da sekulako eskandaloa. Ikutzen ditugun gaiak hartuta, aurre iritzi asko dazkagu oraindik. Zer den normala eta zer ez den normala, ez? Eta gure buruagatik hasi behar dugu horiek onartzen, orduan ikustet ikuskizun honen apostu bat hori dela. Horratzeatzen dira gure karentziak, gure beldurrak, gure birtuteak, gure dena ateratzen da, ez? Gauza hauek montatzean. Horren arira ikutzen ditugu gai asko, ez? Ez da erreza izan, lehenengo hilabete guztian gai hauetaz hitz egin genuen pilo bat, esperientzak partekatu genitun. Egin genuen bilduma bat oso aberatsa horren inguruan, baina gero hori fisikalitatera eramatea asko kostatzen zitzaigun. Badaude hainbat eszena, agian teatralitatetik abiatzen ditugula, testurik erabili gabe, eta pixkat kokatzeko edo, eta hortikan ja abiatzen gera dantzan edo mugimenduan. Lortu degula bai esan nahi duguna esaten eta dantzaren abstraktutasunetik atera gabe, ez? Nik beti hitz egiten dut gauza gertatzen diren gauzetaz edo gizakioi gertatzen zaizkigun gauzetaz. Eta horretarako gizakiak behar ditut, nahi esan ez ditut dantzariak behar ditut pertsonak, eta pertsonaren dibertsitatea. Azkenen ikuskizunetan beti eduki dut ekipo bat oso ezberdina beraien artean, eta hori gustatzen zait, bizitza horrelakoa da. Osea, denak ez gera baletak bezala edo ejertzituak bezala denak neurri berdinekoak eta berdin mugitzen garenak, ez? Gai hau etorri zitzaigunen burura, esan nun oso ondo letorkioke horrelako estetika bat, kabaret, estetika bizarro bat eman nahi izan dio dalako ere bai momentu askotan, eta Janak sortzen dituen atmosferak oso ondo azpimarratzen dute guzti hori, ez? Eta gero dauka sekulako kaina eszenan. Ikuskizunean gauza askotaz hitz egin dugu, orduan izan da, oraindikan posible baldin bada ere aberasgarriagoa, ez? Eta hurrengo gauza zer izango den, ideiarik ez. Oraingoz behintzat ideiarik ez. Baina ziur gorputzak eskatuko diten zerbait izango dela.